Gabon, ongietorri, abenduak 3 dituen honetan, Euskararen eguna ere ospatzen ari gara. Euskal Herriko txoko guztietan antolatu dituzte ekitaldiak. Donostiako mintzodromoan esaterako aurpegi ezagunak, Euskaldun berriak, Euskaldun zarrak guztiak bildu dira helburu batekin, euskaraz aritzea. Euskararen eguna da Eusko Ikaskuntzak duela 60 urte sortu zuen gure hizkuntza maitatu eta bultzatzeko. Eta hori da gaur Donostian mintzodromoan egin dutena. Kirolari, politikari, sukaldari edota kultura arloko hainbat lagun bildu dira euskaraz mintzatzeko. Egun bildu dira gaur mintzodromoan, Euskararen nazioarteko eguna modurik egokienean ospatzeko, mintzatuz. Orduan olako ekitaldiak egitea, uste du garrantzitsua dela, bai. Ezautzen ez gendun jenti, baina ezagune dana, hori ez, ezautu pixkat, euren ideiak eta bar ezautu eta politxe. Antolatzaileek 3 gai eman dizkiete mugikortasuna, zerbitzuak eta teknologia berriak. Bueno, hasiera batean beti izatea pixka futbolea hitz egitea, baina azkenean temak segitxu itxu, eta esperientzia politxe izan dela uste. Hasi geizketan, elkarren zunungoa zehat, eta ez dugu kasu handirik egin esan, baina, ondo pasade. Bueno, niretzako lehenbiziko aldia zen, ezagutu gabe nintzen alako esperientziarik, eta ondo joan da. Ez dugu gai zerrenda errespetatu egia esan. 1500 pertsona pasadira asteazkenetik Donostiako bulebarrean dagoen mintzodromotik. Hemen ez da erdarazko hitz bat erentzun. Gero erabiltzeko ohitura hartzea horretarako saiatu egin behar da asko erabili. Gero eta jende gehiagok daki euskara, baina bere erabilerak ez du gora egiten. Euskal Autonomia Erkidegoan 40%ak daki euskara, baina 20%ak bakarrik erabiltzen du bere eguneroko bizitzan. Horregatik gaurko eguna proposa da bere erabilera sustatzeko. Duela 2 urte sortu zen mintzodromoa Donostian. Aurtengo edizio hau abestuz amaitu dute.